Leontzi naiz eta Letzakoa naiz. 11 urte nituela, hasi nintzen euskara ikasten, Letzako neska batekin. Klase horietara joaten ginen, 6 neskek, gaur egun jarraitzen dugu euskeraz egiten. Euskalduna naiz, euskara maite dudalako. Eta euskara mantentzeko egunero irakurtzen dut artikuluren bat, eta noizbenka libururen bat. Euskara ikasteko ahalegin handia egin dut, euskaldun berri guztiak bezala. Ez daukat euskalkirik, baina lehenengo mailako euskalduna naiz. Ni Unai Belilla naiz, Navaridasen bizi naiz, eta 31 urte ditut. Hasieran nire euskararekiko lotura pizkat arrotza zen. Zergatik, azken finean nik euskara beti eremu formal batekin lotzen duen, eskolarekin. Adin horrekin niri ez zitzaidan gustatzen ikastolara joatea, eta azkenean lotura negatibo hori neukan. Gerora, ja instituto garaian, lagun batzu batez ere klasean, ja hasi ginen bestelako ikuskera batzuk izaten, ez? Oroitzen naiz bere garaian, ara euskara zera joaten ginela, kilometrotara, ibilaldietara, orduan hori izan ziren gure lehenengo kontaktuak benetan euskal mundu horrekin. Garai horretan, oroitzen naiz euskararen jauzia eta Euskal Herri mailan zegoen konfliktibitate puntu hori eta galdera batzuk suertatzen zizkidan. Baita ere, entzuten genuen musika, ez? Ikuste dut inflexio puntu bat ematen dela nire bizitzan, eta hor azten naiz euskara modu positibo batean ikusten. Eta tik ja, erabaki nuen euskal filologia ikastea Gasteizen. Orduan ikuste dut prozesu guzti hori nahiko aldakorra izan dela nire bizitzan eta pizka banaka euskara joan dela lekua hartzen nire bizitzan. Eta pasa izan naizela euskara gorrotatzetik, ez? Euskara maitatzera eta gaur egun adibidez Arabako Errioxan askotan faltan botatzen dut nire bizitzaren ez dakit ehuneko horik handiena euskaraz ez izatea. Sara Luna naiz, Laguardiako artista, eta arte ederreko klaseak ematen ditut, tailerrak, muralak, pizka bat denetarikoa egiten dut. Niri euskarak balio dit, klaseak eta tailerrak bi hizkuntzetan eskaintzeko, eta hemengo eskolekin eta ikastolekin lan egiteko. Nire aitonamonak kanpotik etorri ziren, eta nire gurasoak ezin izan zuten euskaraz ikasi, nik bai, baina falta zait kalera ateratzea. Gazteleraz hobeto moldatzen naiz, horregatik jendeak euskaraz egiten didanean asko laguntzen dit. Arabar Errioxako euskaltasuna oraindik definitu gabe dago. Gure adierazteko modu bereizgarria integratu arte. Etorkizuna eraikitzeko euskara behar dugu. Itziar Marauri naiz eta Moretakoa naiz. Duela 10 urte
Arabar Errioxako Gazte Asanbladako kideok sentitzen genuen Arabar Errioxa bazela euskalduna, ez? Baina gure artean zerbait falta zan, eta falta hori euskara zan. Geroztik gure ohiturak aldatu dira, eta gaur egun espainoletik euskarara egin dugu saltu. Euskal Unibertsitate Publikoan ordea, uste nun euskarakoa zeukala tokia, ez? Baina ez zan horrela izan. Orduan lagunen artean ekin genion euskararen aldeko borroka horri. Uste dut, Arabar Errioxan norberak hartu behar duela euskaraz bizitzeko erabakia, eta ez diegula utzi behar hurrengo belaunaldiei erantzukizun osoa. Hasio naiz eta Jekoran jaiotakoa naiz. Nire euskara ikasteko akuilua, ziurrenik apaizetan zegoen moja bat. Ze beti aurpegiratzen gintun euskotarrak bai, baina euskaldunak ez ginela. Eta orduan ja hor sortu zidan zera, ikasteko gura hori. Euskara ikasi edo zalantzan ikasteko dabilen bati esango nioke dudabarik ikasteko mundu berri bat eta ikaragarri polit bat ezagutuko dulako, eta merezi du. Euskarak ematen dit gertuko mundu bat, bezala erabat arrotza, suertatuko litzaidakena, eta ikaragarri gozua eta polita. Eta euskara ez daukanak, ez du ezagutzen eta ez du sumatzen ere, ze mundu galtzen ari den. Loiola naiz, Eskuernagakoa eta euskalduna naiz. Zer da niretzako euskalduna izatea? Euskaldun mota asko daude. Euskal Herrian bizi diren pertsonak edo beste munduan bizi den pertsona bat, baina gure kultura eta gure hizkuntza errespetatu eta defendatzen duen pertsona bat izan alda. Euskalduna izatea sentimendu bat da. Pertsona batzuekin beti egiten dut euskara. Txikitatik horrela sortu zelako gure harremana. Horri esker ez dut euskara galdu. Lurrak eta euskarak zerikusia daukate. Biak landu, zaindu eta maitatu behar dira. Naiz, Lapuelan bizinaz, 21 urte ditut eta oraintxe bertan bukatu dut Arrasaten ingeniaritza elektronikoko 3. urtea.
denbora pasala nire harremana euskararekin aldatu inda, desente. Hemen La Pueblan kalien ez nintzen oso eroso sentitzen, ez nintzen komunikatzen nire lagunekin euskaraz, baina behin jundintzenean arrasatera, unibertsitatera, ikusi nagoen kalian be jendia euskaraz hitz egiten zagoela eta eroso, eta hori urtea pasala deskubritu dut nire egunerokotasunean be aldoala esparru guztietan euskara erabili. Gazteo badakagu zer egin euskara normalizatzeko eskualde honetan Errioxan, baina ez da bakarrik gure lana. Ni ustez bermatu inbiogu txoko euskaldunak asortzia eta mantentzia, eta holan algara jun bertara euskaldunok, eta gainera ateak ireki beste euskaldun berri horietako. Nire ustez, Arabar Errioxa eskualde erdaldun bada, baina ez guztiz. Badago jendia euskaraz hitz egiten dagoena eta pixkat hori nahi dut aldarrikatu. Nire ustez, merezi dugula errekonizitzea egiten dugun lana pixkat euskara normalizatzeko gure egunerokotasunean. Naiz, Bastidakoa naiz, eta Bastian ikasi nuen, Bastia ikastolan ikasi nuen, eta Bastide ikastolako andereñoa naiz. Orain dela 22 urte. Niri gehien inspiratu ninduena euskara ikasten jarraitzeko aita izan zen. Aita euskara bultzatzen aintzaindarietako bat izan zen, herri honetan, eta horrek pila markatu ninduen. Bastidan udatiar asko dago, eta gehienak euskaldunak dira. Nik hemendik eskatuko nieke gurekin euskaraz egitea. Pentsatzen duten baino jende gehiago dakiela euskaraz. Eta horrela, joango gara harremanak euskaraz sendotzen. Unai naiz, Eltziagokoa, urte desente dara matzaten ben bizitzen, eta gaur egun ekonomia irakaslea naz, eta sekoko gaitero ez musikaria. Hori hemengo kultura aurrera eramateko nahiarekin. Euskararekin izan dudan harremana oso estua izan da, ez betidanik, euskaraz ikasi dudalako, baina egize da unibertsitate garaian euskaldun zaharrekin topo egin nuela eta horrek eman zidan aukera nire harremanak behiekin eguneko unean euskarak izateko. Naiz eta batzu pentsau Arabar Errioxako euskaldunak, bigarren mailako euskaldunak garela, ez gara horrela sentitu behar eta horrela sentiarazten bagaituzte, hori ez dugu onartu behar eta aldatu beharreko zerbait da. Gaitero moduan eta sekoko dantza taldearekin Euskal Herriko txoko ugari bisitatu ditut eta euskara jakinda eta euskararen erabilpenarekin hobetu ezagutu ditut leku horiek eta haien kultura eta Euskal Herriko kultura orokorrean. Zorionez, euskararen egoera asko hobetu da Arabar Errioxan, oraindino lan egin behar dugu, baina jende gehiena daki euskaraz hitz egiten eta orain hurrengo pauso eman behar dugu, eskolatik atera eta gure eguneroko bizitzan erabili. Euskaldun egiten gaituena da, gure izaeran parte oso garrantzitsua da eta gure dantze, gure musika bezala mantendu behar dugu eta hori mantentzeko eta hobetzeko autua egin behar dugu. Sara naiz, 23 urte ditut eta Samaniagokoa naiz.
nik adibidez euskaraz ikasi dut, da etxean ere hitz egiteko aukera izan dut, baina uste dut nire euskararekin harremana markatu zuen puntu garrantzitsu bat edo inflexio puntu bat izan zela 2018 urtean hartu nuela parte Euskara Aventura Espedizioan. Oso esperientzia polita izan zen, oso aberasgarria eta pertsona polit pila bat ezagutu nituen, Euskal Herriko txoko desberdin eta remoto guztietakoak. Eta etxera bueltatzerakoan konturatu nintzen zenbat modu zeuden euskaldun izateko. Hemen Arabar Errioxan ez dugu euskalki berezirik, ez du batuan aritzen garelako, baino balio izan zidan ikusteko ere gure euskara hemengoa balio dela, zilegi dela, eta ez garela euskaldun gutxiago edo besteak ez direla euskaldunagoak, ez euskalki propioak edo berezi politi horiek izateagatik. Bueno, ni Mikel naiz, Lantziokoa naiz eta oliogilea naiz. Ni berez Gipuzkoan jaiotako semea naiz, bertan nire familiaren zati hon batek euskeraz itzen zeban eta bueno, gu beha euskalduna jaio ginen, baina bueno, gure familiaren beste zati handi bat bertakoa da eta ja denboratxoa da hemen bizi garena. Euskara ikasten duzunean, euskaldunon mundura sartzen zaren hortan beste errealitate bat ikusteko aukera eukitzen duzu. Eta hori oso aberatsa da edozein pertsonarentzat. Nire ustez euskararen borroka, betiko borroka, alaitasunetik bideratzeko momentua da, gozatzeko momentua, bertan gaude euskaraz hitz egiten dugu, gure herriak euskaldundu dira, gure mailara, baina momentua da gozatzeko eta aurrera egiteko alaitasunez eta etxipenetik urrunduta. Jon Maiak esan zeban moduan, Arabar Errioxako euskera da ederrena. Iztotelka deformatua akatsez betea, baina hil zen tokian berriro jaiotzen dena. Kaixo, nire izena Estela da eta Bilarkoa naiz. Herrian nire belaunaldiko lehena izan nintzen ikastolara joaten. Gurasoek Lantziego ikastolara 5. maila sartu ninduten euskarak ikasi ahal izateko. Ikastolatik Enrique, Nekane eta Lourdes irakasleak burura etortzen zaizkit beste batzuen artean. Denbora pasada eta euskaraz ez dudalako hitz egiten ahaztu egin zait, baina guztia ulertzen dut. Erabiltzen ez dena ahaztu egiten da. Ni Edurne naiz, Oiongoa, eta TikTokak igotzen ditut euskara zabaltzeko. Txikitatik euskal erreferenteak eduki ditut, kiroletan, telesaietan eta batez ere musikan. Hori dela eta, TikTokerra egin nintzenean, euskaraz egitea erabaki nuen. TikTokerren munduan dena gaztelaniaz edo ingelesez izaten da, baina nik euskaraz egitea aukeratu nuen. Nere edukiak euskaraz egiten baditut,
jendeak modu naturalean euskara kontsumituko du. Euskararen periferian gaude. Dena den, Arabako Errioxan euskara dakigu, euskaraz ikasten dugu eta batez ere euskaldunak sentitzen gara. Nire ametsa beti euskaraz aritzea da. Amets hori betetzea ez da insaia, guztiok parte hartzen badugu. Adita naiz, kripangoa, euskara irakaslea naiz, Oiongo euskaltegian, eta hemen bertan jaio nintzen, bertakoa naiz. Garai hartan ez genuen ezertarako behar, ez lanerako, ez ezertarako, ez zuten inon eskatzen. Baina, nik beti izan dut ikasteko gogoa, edo beharra, hobeto esan da. Euskara ez nekienean, niretzat, edo uste nuen zerbait falta zitzaidala. Euskalduna sentitzen nintzen, Euskal Herrikoa. Euskara ikasten hasi nintzen Kripanen bertan. Hortxe 14 pertsona elkartu ginen, zerotik, hasi ginen noski, eta primeran pasatu genuen, esperientzia izugarri polita izan zen. Izan ere eskatu zidaten euskara irakasle izateko aukera. Bai ez esan nuen eta barnetegi batera joan nintzen. Euskarari ez diogu mugari jarri behar. Aurten adibidez, 2 talde ditugu Logroñon, eta gehienak hangoak dira, La Riojakoak. Hasi ginenetik orain arte Kriston aldea dago, eta noski etorkizuna ezin hobea. Arabera Errioxa euskalduna izango da, inongo zalantzarik gabe. Euskaldun osoa gainera. El tema de los topónimos en Rioja Alavesa, con su origen euskérico, queda mucho más claro en la zona de La Bastida, más que en el resto de Rioja Alavesa, porque al parecer allí llegaron escribanos, secretarios, más de origen euskérico, ¿no? Alaveses, guipuzcoanos, vizcaínos. En las otras zonas de Rioja Alavesa venían escribanos más castellanos, ¿no? Y entonces, a la hora de escribir los términos que los paisanos le decían, pues lógicamente tenían ellos el oído ya más a poner los nombres, a castellanizarlos. Pero en La Bastida, por ejemplo, se siguen manteniendo nombres como Solagüen, Larrazuri, Remelluri, Mendigorría, Achalde, aunque también en el resto de Rioja Alavesa hay algunos muy contundentes, Biurco y, por ejemplo, Las Mugas. Las Mugas es un punto concreto que une o separa, según se mire, 2 municipios y 2 comunidades autónomas en este caso, porque está a caballo está en la parte de Baños de Ebro, pero justo cuando se junta con el municipio de San Vicente de la Sonsierra. Palabras que, sobre todo gente mayor, pronuncia en euskera sin tener el sentido de qué significan en castellano, o la palabra mejor dicho en castellano. Gallur, muga, cid, goitibera, renque, siñe, zurrumbiar y otras palabras del estilo. Y ahora palabras que ya están admitidas en el diccionario de la lengua española, pero que son de origen euskérico. Chatarra, perro, zanahoria, izquierda, barruntar. Estas palabras que no solo son palabras, porque son memoria, son historia, son huella de una lengua, el euskera, que no es ajena a esta tierra, una lengua que ha vivido y sigue viviendo aquí.